Egunon, batu da, hemen berritxuko kanpaiotzak jaso nahi duguz, lehena jotzen ziren kanpai deixek, eta hemen deko duguaz Inazio Manzizidor, urtazkune hiblidana gizonak ofizizio ubeteten, eta haintzine, informazioa holan bialtzeko zeuen gaur egungo adelantoik, eta gauza desberdinak erabiltzezin, keie banderak eta holako. Eta baina horren hartin, asko erabiltzezan edo famosunetaik kanpai deixezin ez da. Kanpai deixet gauza askotako erabiltzezin. Adibidez, herrixen sozei bider ematen bizani, auzolan nahi bizani, eta deixek izetezin horren esaten joa Inazio. Galderak inazikoa, zelan eta noz hasi zinen kanpai jotzen? Mane joten bizene laguntzen hasi nintzen 7 urtaz. 7 urte inguru ikonetxon, esatuzkoen turzitzez kanpai jota da baretxe gote ginen. Eta eure zelan etxean ikusi, da lagundu, horretak ginen egizten, einaz. Eso guztia mogun. Eta zazu, erakuzin zure zeuri? Augusto, izan San Cristobe. Da beran zemibu Eli laka. Horretxe pixo ikusi zen maixu orden? Maixu mu, bai. Beste zemibu baina gitzitsua, honak zine. Berez geisha hiltxe zinek. Da Augusto, San Cristobe zan da kanpai jota zailite, hor da non itxasitxunak. Hor gara jugu edizioan, baina. Eta beraz etorte zineten? Ion, kanpaturra. Amaitxik. Eitxik endutzen Eta, zehitzik ofizio ikesi zenuten edo lanbide ikesi zenuten edo zena sortu atuen bokazio hau kanpai jotian bokazio hau? Egin permini ikusten zat da, laguntzen, azeginen laguntzen bestiai. Da gero eurek ez zibenin, horrela egin behar. Olantxik izan bideratzi. Ze orduan kanpaiek eusea askotarako erabiltzezin ez da? Bai, hainbeste. Egunen hasi albaku, goziko bosteraz da izedita, gero mestako kanpaiek, egarrexen Angeluse, eta jontzen arabantxeku, da gauteko nahi harimena. Horrek zetezi egunezko eguztitakok. Ordu asko eskatze ban, edo denpora asko ez da, kanpai jotik? Benen bertan bizizinez, bertati bertar, zeitxe, baina bertan biziztarantzako ardure geixa. Egunen zier, 8-10 bider, kanpatorra egon behar? Ez, kanpatorra beti ez. Zeitxe zan, beti behotezin. Angeluse, arabantxeku, harimena. Elizan barotik. Ato txikixen hostin. Zartzen da, hortixik hotezin, soka berainak eduzun da. Eta, besti, haixeuntako da jaibezperatako kanpaiek, da kapaboltako eta dobladorak eta hobi zinen, da bertak janbiar. Beste modik eitxekota, ion gora eta bertat dijo. Da einaz ikesi errepe. Orduan batzuk beti jotezen duzeten? Eta dana hobi zinen, dobladorak eta kanpaiek gora egon? Gora egon, bai. Jaibezperan da jotezen, ordu iztan, jaibezpera guztietan. Da, horrepo bai da. Zelan jote zenuten kanpaiek? Banaka edo kuarriak jote zinen? Kanpaboltako erritxeko, launi do, umekin da bazin da, komeni, kara bat iru eta pixka manak dugunak. Eta gero dobladera, norberak. Lan eure jote zuen, baina eure zibenin, gero jote zen. Fungaitxe zan, oin orduan, hainbeste kanpada, berritxune, hainbeste kanpai diferente horrek erotxo aztertuko dugu, baina oin, eure kanpaiek
aipatute, berritxuko kanpantorrako. Bai. Zen badaz eta nosku di? Nosku din buruz ez dakitz. Kanpaboltako 1933 dara usto. Baina beste bisek, kanpazarra zan agusto gari, dan arek ez dakitz. Jetxi jakimeneko baina ez dakit buruz. Da beste birna bez. Handa guzti bertan. Letra baina bertan jondo hori hartu behar. Eta lehen zemate guzan? Oin irudaz ezta? Oin iru. Da lehen esate benez besterik gehiago. Egon biben. Horrek enitxunik izatu. Nik onitxek zautxero bakarreza. Elixi errezan nahi. Bat urtu inzala zate bene. Elixi parteko. Da besteko iko txikixe hori izte izan pasako zan, baina ondako leku handa zaguntasuna. Baina bera ez dut ezautu nik. Enaz gogoratzen nintzat. Orduan, danak esateko, bat izango zen, gaur egun dugu izenak, Bai. dinozu hiru dizela. Hiru. Esan zein zeintzu izen? Kanpaboltako, Bai. bezbe edora, da gero, dan da den. Bai, dan da den diz, Euren doinu. Bai. baina bat izango da, kanpa nausik izan daigun. Bai, kanpazarra, zate barra guztok, zela. Da besti, arraskeratxoako izango da. Den txikixe. Den txikixo, txikixo. Eta horrez aparte, dinozuze bat errein zala, Hala, zate den. eta horrek kanpai izek buntzin euken. Ba horrek meza txikixetako. Isu daunez. Kanpaboltako zen, txikixoa. Oin dauna baino besti, txikixoa. Beste kanpa bueltako atzen ordu. Bai. Eta hango izango zen, fiju. Azokiaz, mingi joteko. Upula neuena, dinozu, hango. Bai, bai. Eta hori zetako da biltze zan. Ba hor, peko, beran, mizitxe, kanpa txikixe, ba, ospakizun txikitxo dutako izango zen. Importante izanin, ba, handixe joko zion. Orduan, gero, bakotzan kokapenak badauke importantzisi, edo zegaitxi da, ba, kanpaiek zelan kokatute daz, edo importantzisi duke, edo doinu joteko sasoien, edo... Bai, sonidutik, zein lan nahi artea kontzak da. Eta bere zitxasune, ba, ekiko ben, horrek eren, zenekiko ben, baina guk horretan ziur bestagioz. Zelan izango zin. Eren deporatan, ba, iko ben. Bueno, orduan, kanpaie jotzeko erak aipatu zuzulen, edo deixek, Bai. berritxune, beste errezetan modun, baukez berritxuk beran deixek, kanpai deixek, berritxukut izena bakarrik, eta aipatuko zeunke zeuk jotzen zenuzenak, zeintzu ziren eta ze montatako. Ba, ni joten izinek, kanpaboltakuk, da dobladurak. Hortzi zein importantienak. Da besti opa, da gero ilken paie bai, da Kanpai zemat klasetako gauzan. ba hiru edo lau. Haitxe santo eta badek utzi zeinen, ere bat. Gizonezko zaren beste bat, atarsko gara beste bat, da ingiriken paie beste bat. Laure diferente jotezien. Bai. Bakotxa pereza ugarri zeu. Bere bai. Eso zen legunin da, arte dela, zein zena esan. Bai. Eta zeitxik, hori izango zan kontizu, desbarrintzeko. Claro. Zein zetako izen biben, zer gaitxik. Gero beste bat asko erabitsi zana, zuana zan ez da? Asko ba, motiu honen izan zan hori da.
Zontaina ez da, sekulu joten. Hori ba, nireak orduan bi edo hiru bidar. Asko isa ez da joan izango. Bai, zuek euserin. Elixi arrazanein ba, orduan ez zuen joko, segurua. Zuten egon badu elixi. Ez nigona da. Ez, beti joko zuen, orduan, sokak epintxe, ez da etxe, orduan egon gozein. Ni omen nintzen da, zenik izan hori bezigur. Baina da, bla. Gero badaz beste batzuk, egun nahi lotute deusan kanpaiek ez da? Egun sentixan hasi eta eguneko orduk marketo itxunak ez da? Horrek aipatu zein ez? Egun sentixareko, albaku. Otamairu kanpa. Da zeitzi zin otamairu? Ba, Jesu Kriston izan, egoizio urtik erabaitzasuna. Jesu Kristo otamairu urte bizi zerleko? Bai, horti dator hori, txuri da horrez. Nahiz dut hori, inoz pronto, baina berak zaten dugu. Hori izan, egunin lehenengo kanpaia? Bai, Egunan etorre diani? albaku. Diani honen zatilez. Diani, Zorretzan diani zetin moden? Bai. Alantxik. Urrengo ez egin zetezan, holan egun nahi begide? Ba, urrengo, egasatxik ixe, egatezan, mentxatxik ixe, bi otezin. Abade bi euselako, bakatxa beri, gitxe mesieta. Zaurtxerreztan lehenengo, da behar ez da mestik. Zaurtxerreztako, bai, jutzen zin, lagun batzu, baina behar txerreztako gaitxua. Barriro repetigo ixe, ze kotxik paso da, justu. Zaurtxerreztan, lagun asko zahoten. Mesatxik ixe egin bai. Hori zetezan, Mesian adirazteko Mesien osala, ezta? Bai. Eta zenbat toke eukezan horrek? Ba, eskuz jotezanean, den jotezan, emaz bat bider edo. Orduan hortik. Da gero zarrarako, beste batzuk eta azken daneaz, irud kanpa, dan, zarrarri gibon. Etxe zen. Bai. Da bera ez dakume bardein. Da gero jaixe zanein, esan abizi modun. Jaixetan da, domeketan. Kapa voltako jotezin ordu horri areina. Bai, hori zengo nitzakeia, eberriko amabixe ibegit, ezta? Bai, oin orduan, bai, orduan areina izatezan. Orduan amartarreztan izatezan, amartan jotezin kapaiek. Presto amartarreztan izatezli, bai. Amaik eta gero paso izan, da goina amabizta. Baina, egulan. Da ba, ordu berri areina. Oina bizkate, denporak itxia gara, epentxe da, automatiko da uzelako, baina, da erlojuaz ez naztetako. Erlojuan tokiaz. Baina, orduan ba, erlojuan funtzionia bazuken du itxe jakon da, eza peligriko ten da, dara norra, baina hebezte zitzen. Erlojo eta kapa. Ze kapaiek izilin zaho, kapa voltako izilin jo, mazuken duek. Da, edo miertzen atzera epini, metxiteko du. Orduko eta jode izan. Bere bartxi zahitzeko. Horren dana eskuz eitz izan? Dana eskuz, klaro. Erloju pixuk altza? Pixuk altza hori eskuz. Eskuz. Da, laguneko zentzen doa, ondo baina, lagunek espero, azkenin ere paso bat epoduna kultxe bere dana gaztau. Ondo bakarrik. Da, orduan emeresten daban, kanpai monogolti, minan zati entzuteko nio bizkorra, da gero apurka gelditzea jutu zan, da bitxe bitxarren dobla hori ajo. Apurtxo dut bori, da gelditzea itxe bani beste terika batzuk egin, datza bizkortut, da gero oztabe, zai dobla hori akapaitzen. Da gero ba, kolokeo danak erulekutan, da pixu galtzau. Itxaldi ziklata, eta zapina dala. Hortxe dago. Izeneko gizonak izango zineten errezen ez da horren zauzein, ze kanpai jotez itxunek, esate ben, iskat arti eukela edo... Arti, ikesi itzen da. Inaketako guk, dara ikisten da. Arakora igote ban gizona eta hainbeste kanpa jotez itxunek gumi zozein magiko lez ikusten. Gumi ere guztetakoan. Kapa voltako te jota jotit. Guztakoan, baina, gero, porka gitzen da,
dana guzen gaztetan. Mi poi da azkenera kolitxua estopatxeko uzat, da ase klautu uzat, baina arek eze, bat zaren tortiai, bakarrik orduan. Alzar nahi inde ba, olen txek. Eitxen itxen. Nahi duzen zen azkenen gu. Noin ba. Da zure horretik zein ibiltzi zen kanpai joten? Zotzu ba, austo, da heli. Da heli pazientik iban. Batxiaz da gero baizu gabe. Da austo sartu. Da, ba, etxetik jotean. Albako eta pintxekuna, baina, da, ongan setorretxe ama bizitako, da, bantxeko dorre joteztzen. Baina, eskere duz ba, dana, zin gaztetan. Da, gero, eskerak duz, zagarese, jakordakot ma, ota zilegi zen, da, mekanizote bini, otorraz, da. Hori ze urtetan izen zen? Sigur ez da gitz, baina hori izango zen, Eta boste edo izeneke? edo txua. Lota irutor zen bera, da handik labosturta edo zeire edo, bai, holako bat izango zen. Geixia hil, amarra hil. Eta marrata posa ditxo, pensek edezek, ba, bai, amarra turta edo, erba. Zeuk zer alde ikustozu automatiko joten dabe modu noin izen, edo zeuen era eskuzko, ze alde ikustozu? Bueno, aldi ba, oitzu izetan horrela, da, eta baina, ba, eskuz ba, pixkat banejo zudarrak itxutza, beste toke bizi, eragin mitxat eta, ze, motoraz dauna ba, tik-tak, tik-tak, azitza baintxo arte beti gara martxe bat. Eskuk, baintxe bizkorra, baintxe galizia. Paina beltako da, eleganti, norberak harinen nahi da modun, edo galitxean ibarzu, edo alizetik izan dugu boi. Danak. Neurtu gertzetik da. Dala. Horretan galizxe ba. Hortxein. Aldan eta desentetxuan. Etxeko, gugu zelan duen. Zeuk ordune baten bat balego hau ikisteko guaz edo, erakusteko prestango zinake? Bai, Erakustuzte modu? baina, bera bideo gogu bizea. Ez norbeak da zanta bakarrik, bera bideo. Ike beste zelan etxean ikusten eban, da ba norbea pese. Da antxe, da argitxe, da antxe, grazixe eta ere alde berenik edo duen etxe berein, ba antxin klasa izango da desente etxean eta ba iziko pixeu. Hala. Bai, baina hori zure arte dizen bez. Bai, arte. Gogotik aparte, izan dozunetik aparte, belarrixe fine biko da. Bai. Belarrixe, hoxea, zoni du ezak nahi zumo era domina bizute ba. Antxe, joeria ze. Eta gero, denpora pezain du biko di. Ba, antxe, dara. Ordu be bai. Bai, danak, dara zaitu ditik. Bai, zuru zinei da. Hain bestortina, egin, segit da, debalde gina danak. Hoxe, galdetu binotzun? Debalde. Ez tozu sekulo izerko braue hori Kampa jote getxikez. Olatek? Ostotiak, Propinaik edo bez. ez. Akoletxe gutxe genei, zoze pagatxu boto eskuer, hori bai. Akoletxe txia da. Baina bestek, hori, zanen horrena, etxeko borondati. Edarto. Eta akolitxu, aipatu zunez, pixkat, akolitxu gara ire kungoa bain. Eta nahi niokizu galdetu, berritxun, berritxuko prozesinu egin inguru. Berritxune... Bai, gorpostu eurein. Bezera duzu izan da, gure jauna agirixen, dala, kustu izan, benintxe. Izan, haitxekutza, prozesinu Nakapai joten ote zein. Elixan urteten hasta zanetik, atzalizan sartu arte. Bide guztit? Hori, zea dirazkoan edo zeitxik eitxizan hori prozesinu? Ba, hori egunik handizena.
gure jonea girixen, doilako. Zeten dari. Da, gaina, bat ematen gure nebon beha, belamiko tuizizik. Gure jonea, beran para etorri baino, araina, belamikotu, da, arutzara jut zanetik arutz, ba, atza, tentetu. Eta zei txeke dut ezan atxekutza? Bantxeulako, Kristorne, erbentsi. Da, biri eta baino baten, da, klaro. Ero pasetu zen, kotxi gehitzen, hasi zinen kaminun. Ba, gehitzen, ezin zen, hainbeste gehin, da, ba, gehitzen kontzen hori behar. Da, zelan izatezen hori prozesinoi? Zein jutezan, aurretik, zein erdixen, zein atzin? Kurutzia zutezara kolotxi bat erdiku. Da, alboko bisek, zirixolakek. Zerri horrek? Zirixolak izaten di, baina ez dioten altara, baina lehen altara notazik. Argixek, da, burdinezko makilik itzen da, da goizot, farola, bizute. Zirixolak, zateak horrek. Alboko ikusitzen, aritzekin. Eta eskolako butikuk, juten zin, atzentik. Filan, Bana-banan, danak. Maizu, giodona erdixen. Da daran zirkinik zara, nina behitzen. Da, zuzen da, ondo. Da, gero, etorren zan. Abadie, kustodiziaz. Da, lau gizonak ere ditu ben, palixu. Palixu. Zeru zutilez. Haren irudimen abat dago. Eta bajo palio izaten zen presustzi. Eta izan gaina, egun horretan, aurrek urtein, primerako boi eben neskatilak, jute zin lorak egin. Zestila berta dut lora horrezek egin. Da, gure jaunak atzen modu netxer zion, jutenaldi bat egin dugu neba, kei, da, eitzian, akoletxuk, gure zen nahi, bueno, abadik bota inzintzu, da, gero, adorazio nahi, da, neskatilak itxeben gero, arrozaga horrezin bota. Hori nun izetezan? Birin Birin ziar, juneran da etorreran. Eta azkenein, zorroteako zen guztiziak, elizan. Gure jonak azkenengo behinkazin altaratik itxeben, abadik erretire orduko, haintxe, grada jartezik, grada eskia eta jartezik eskatilak eta ekusena laroza horri guztik. Botate zion, zestilak utixi garpe. Hori gorpuzti egunin. Gorpuzti egunin. Eta gero, bazegoen beste olako prozesinio diferente batzuk. Prozesinio beste bat dut zen, errezaizuko omeki. Zanen, ez da margina txiki beto hor orduan. Arritxa zentzizan, orduan prozesinioa etxekutza. Da etxezan. Prozesinioa, baina errezunen birren, kantun. Agur Maria, gracias betia, jauna da zuaz, bedenkatua zarazu, andra guztien artian, eta bedenkatua da, zure zabeleko frutua, Jesus. Gero erantzune, Santa Maria, hangoikuaren ama, erregutu egizu, gu pekatarien alde, orain eta geure, eriotzak orduan, amen. Hori da, misterio bat. Izaten den lez. Eta misterio. Hori errezetu zen, bai, hamar bider. Baina gero hor bazeu zen beste batzuk kanpora beheltze zinek, ezta? Prozesinioek. Kanpora? Hauzuta eta jute zinek. Bueno, hori horrek prozesinioek zin. Horrek, gaibik etzik da hor baina. Hortik aparte dut zen, beste importanti, azte santun. Eguen santu egin, zaldein.
Orduan kanparik izan joten. Beste bizta bai. Gorpuzte hori, erzezio egunin bai. Berezkun, misterizio bat, etxezan, kantuz. Da gorpuzkun beste bat. Da bestik, emaitzeko erzezio etxezan, elixan. Beti itxen dagoen, errezeut. Kompetetako. Bost misterizio, ikusitxo, errezezio da. Jak aipatu zunez Aste Santuko prozesinoi. Bai, Aste Santun, jomut, san. Espiko zelan urtete ban eta... Bai. Orduan, santuk jantze itxe zein, santuk erutu zein, Sanjun. Sanjun. Margin da, Beroneki deba, kriston arpeixi garbizutzanen, irudutxea gatukakon betireko. Axeret dauna. Da bestia margini, irugarna, hor txikirulok, zenezin. Eta... Baina gero, personaje batzuk hartu den parte. Bai. Aipatu zenkez? Amabi apostolu. Jotxalo bat. Eta segi. Aste Santuko prozesinoi aipatu dozunez? Bai. Amabi apostolu. Da Kristo. Erdixen, gutezan. Da, eitxe bena izatezan, Kristo kantau itxe ezun, kuruzbideko, zalan zango. Pausuk edo, Jesu Kristo ikusitzen orain benak, zaten behinko da. Xabartatu beste ira, ondakordana. Bertzuk kantetazizun. Bai. Zeintzuk... Eta apostoluk erantzun dutzen gero, da modu jauna. Ordeni aipatu zinke? Prozesinoi zeintzuk parte hartze lehenengo bigarren? Bai. Santuen ondoren jute zin apostoluk. Da gero, atzeratxuara, jenti, aldarri bizetan. Eta gero, atzeratxuara, jute zin santak. Hor bezien. Jerusalengo alabak, hiru marixak, Marixe Madaleni, eta... Zaintzen esti? Eta horre danok herriko jentia ze horni dut ezta? Bai. Neskatiliak eitxe den hori. Santak, da motilek apostoluk. Da Kristo bai. Kristo jute izan kurutzilepun hartut ezta? Hori beste gozo bat. Hori zen, bai, hori jute zen, apostolok ondoren. Hori zen Nazarenu, da Simon Sirenetarra. Beran atzizoina, kurutzi duzten? Bai, laguntzen, jute zena. Jesu Kristo. Horrek zera dirazte ban? Jesu Kristo, kuruzbideko, bai, da izeri. Edo ineri. Da gero ze, nundik nahi jute zan, plaza edo nola bajatzen zan hori? Bai, etxeko zaitxi, trafikuko etxik gelditzen hasi zan, frontora. Etxek edun. Frontoa inipitzen Santo Kristo bat, zeitxe. Eta arxibeide etxe zen, adorazio eta danak. Eta, antxe, apostoluk, Nazarenu, santak, da errexe. Bulta guztin, gero kantau itxezan. Da modu jauna, apostoluk Kristo kantzenta bat inbertzue, da modu jauna erantzutotzen. Bai. Da bastontzin, da modu jauna kantzenta herri osupe. Eta parka iguzu jauna hori bai, kantetezan. Elixati urten erame. Da baina grupu. Da baina danetai. Danak egin, birstezik. Bai, eta jentazko parte hartzuan
Herri guztik. Azte santu, gaina jai egun asko... Herri guztik. Bentsa, egun zantu, egin azalin izan. Hori prozesinei hori. Gai hon izan izan bai. Da barixo zantu goxo zazpietan, eitz izan, ostade, biharrena, barixo zantu honeku. Hortozik, ibezak apostolopea, da barixo balnei hori. Bai, eta... Omenio, otzabe, ometuzaz, baina alda usti bahun. Da, hortxe da beste zein. Bai. Hori, pixkat, epoka moderno edo dala esan behigun, baina hau baina aurretik zu ez daite eindeku zazen, eindeku izango segurua, letainak... Bai, horrek bai. Horrek, zer dizen, esplikau zen, ge? Letaina, bai, izan... Azken baten prozesinio izan, ez da? Bai. Prozesan, bai, hori... Esplikau zer zine letainak, ez? San Marcos egunen izan, amendik eta Andra Marixia. Kaminoz kamino. Da itxezan, ba, hori be, kantuz. Bazin zut ezin? Ba, badi, dojoa jutezan, gure denpuran. Zora belizaz. Eta ordu jantzi degalako izan meritu horretako, baina, abai, zora polizi bai, merituan. Eta... Zein erantzun zan, abadiai? Akoletxu, kurutzia zuntzan. Elizia kurutzi egorrezku, da handik urtentean, askartzeire, beste sekresta modu nebilenak. Da alkarrai egon, bune... Da horrek zea dirazte ban, kurutze bisek bune moti alkarrai? Letaina, ba... Errezun, haitxe zein. Da, adirezpena, ba, erreguk di horrek, erreguk. Errogatibales? Errogatibales, bai. Erreguk, eskertzen haitxe zein, ba. Zer zonta zan, haxe, eskatze zan? Eurixe edo... Ba, bakotxa bere intensin hori izate zan, izate zan, kontezo gehixen bat. Ze, ba, izan batak osoan izan da hosti este bat, ba, barberana letaia derreguk di horrek. Eta ba... Eta garrotza, berta? Eta garrotza, lehenengo. Da gero, asensio bezperan, asensio aurreko irunetan, izate zen beste iru letaina, bata izate zen. Aztelenin, amendik eta urtete zen, Azterikako arbintxa. Zer horretan, azte zineten goxin? Goxin zazpietan. Logure barik ordu? Bai, logurik, ota biztitza bat. Zazpietan. Egune harritzeko? Egun zaten zeia tortxe. Zeza egune lehizu zara, da ja baina zera eskero. Asentxixu eta esko jaudurutzut dela. Da, asentxixu, bai, asentxixu. Eta bigarna, bueno, lehen zatena, lehenengo Azterika. Azteriketik gero segidu itxuan, motzan mesi, segidu itxuan milioire. Da milioire, patxe milioire han behurtete ban, da monen kuruzia zelkarri, eta errezexu. Bai, egote zan. Doinak eta bertako gehitzen pasan, bai. Da gero handik, amaitzizko berretxure atzona. Hori aztelenin. Martizeni bahalna. Jutezan, amendik, bahalna. Jun mahalnakotza, da bahatu antzentxik bestaldartzi behera. Hame mesibon, da kopotxu betu doin, da ero atzauztabe. Da, bide uste nire, kantut errego gitzen. Bai, hori ba, letaini izaten da, errezaizun, errezaten da, letaini, baina errezate, baina hor kantuz izaten da. Kantuz. Da hirugarrena, atzauztaba, drama isa izan. Hori, asensio horgo hirugunetan. Bai. Da. Asensio egun ebe, ba, egun ondizia. Eta horrek... Jaio zuizatzen da. Ze bidetatik itxezen duten? Edo zein bide, edo ja markaute ben bidi, handa bidi edo lako? Bai, bide... Iska jente gehitxua jatu badugu izate zein. Da... Bai, handa bide, behizingo zein horrek. Bai. Namendik, mahalnakotzako handa bide zen. Da, hote zierra etorreri baitxa, antzetxe bera. Bai,
Usterkeako bai, gero meni txitxeroi dara, David. Dana zara, David. Espliko zinke zer danean Davidi, ze hor, lehena horrek pentset horrek bideok garrantzia handizio pila batez behildekuk eta ekarteko, ezta? Hoxe, asan bere, hildekuk ekarteko, bere bide berezia esan genkena. Hortako ze, desenatu duna. Horrek protokolo bat erenguan, bere protokolo bat eukoan horrek, ezta? Bajatzen zinin herrire handiaz. Bai, handi difuntuan etxetik urteten azte zanin, zeta baten miliko korradizako gozan, miliko kanpai hartzen joten. Da gero bidine torrola, horra zubir alda, hor parteko gozan, tortu zan, da mendiko parteko gozan kamenturra, da horra jauneran, amengo, Abateixie, zateak ona. Azte zan amengu joten, lixaku, ilkanpaie. Da alkartu itxezin horrepe. Amengu abadit joten zin, abadi akolitxuaz. Da zirixolap segun, bau zan, nokeren bau ordu arepu bai. Da nino akartzezin? Zubi ingurun. Kampintxanetik zubire hortxe. Kartze zan. Eta berezku zanen, kamentora alda bazan, kamentoratik. Malna parteko bazan, ostaltzatik, handik gana. Horretxe zein orduan, esan digun 3 puntuk elkartzeko. Bai. Da. Hortik gero, Elixa batera. Bai. Kampai joten tortzan gero, bendu zan, Sankrestan ikote ban. Da, jote zein. Kampai eskuku ala Elixaku? Ilkanpaia. Elixaku? Entarrego, Elixaku ilkanpaia. Bai. Eta, jote zein, gaina atxak, zateako zenak olako, zuguzta izan da, mina. Kandela dizilako zete zein, metro bat altu ere ingureko, eskubetan irlo gizonak, lau bost gizon edo, zei. Da, hortik aparte beste, 3 bandera, bata berdi, besti gorrexe eta besti batza. Hare, Sankrestan eta enterradorik eta... Zera diazte den horre banderok? Ze kolore diferentik guazi? Bai, ez da giba. Horren zizien enan hori estertu. Horrek behien batzen zin horre banderok, behien atatezin, ala ja... Elixatik, erote zein. Aparte zanen, urtetuen. Nabadi jantzisi urtetan amenguk, da besti handia torna, lalkart danok tortu zen grautza. Handi ikarten. Da graben eitxizan, balizkizuna. Handeruk zer zin, solteruk izen biben derri hor, edo zelan zan hori asentu? Hori danatek izango zen. Albazta bai, izango zen, solteruk gazti beti izizia izan da, persona izan da. Baina, ezin danein aldamu denan jar. Eta hauzo ikurrenak batzeuken izilako papelar espezialik, konzino espezialik, baten bat itxizan edo... Handero itxiko, lagun budun, hori bai. Eta beste... Gero... Eitxizin gauela bera. Difuntuan etxen, hori behar errazaizu errazatazaz. Alkartu etxeko eta usuku, da difuntuan horrein, kandela beste ipenintxe, errazaizu errazau. Hori bertan etxin egula mina? Bertan etxin egula, gabaz. Hilena horrein azit, gabaz goxaldarte, edo. Oitxuri zan, bazerri bardinin auzotarrak batzie, eta errezeti edana gantxe... Beran horrein bai. Ezkaurrin edo... Alzan lekun. Hola txik zezar, hori? Gaueli. Gaueli zatekon. Bai. Da gau zun bai, oten egin batzuk. Bai. Eta hau besti garri bere ikentzeko hori kampuk bere inketut ondotorre eixen ere indana eta hori zelan izan ezan? Hori frutu honak emonde izan. Aixen nahi adierazteko. Izan izan hori. Zelan izan duten hori, prozesinoi? Hori prozesinoi izan izan. Horta jute gehiena badi eta koletxu,
Baina hori, bueno, prozesio txikixe edo izan leke dara, ez da? Pero eso zinei izentez da hori beste otoitzaldi bet. Berta jonde itxi, da urbeinketu berutu zaramendik, da xerbeinketu gota. Ze hori urbeinketu eitzi zan, Pasku bezperako garako mese, gagardizen izatzen mesi, gero oina nintzen itxegu baina, gabardiko mesi, zateakon. Hori izaten zan, Jesu Kriston biztuerako zaugarrazia. Argize, zue behinketzen da, onitxe boletxe itxegu. Zue behinketu, bego zartu elixa, angosek kandelakin, da beste barroko argize danak matate. Da gero barro zarte gero, beste guzti bizten jut. Eta batetik zure behinketzen da bestetik uri hogei. Erute zen duten orduan, soluke berenketzeko. Bai. Hor behinketu, behinketzen da, basko bezperan, behinketu da urte guztiriko. Etxita berututen da, etxin gorte gutxiko, eta horbera zozar gaixo bate da guzunen edo, horbera izatzen beste gaixo bat. Gure jaune, erute zan gaixoei, azkenengo ole hartzinoia emoteko, azken igortzi izaten da hori, edo ole hartzinoia, kizietuk, da hori sakramentuk. Bai, eta hoxe gaixoa itxeko, edizutzu batek ideixen, etxe izin jorrek. Bai. Eta noraino ez zineten honek gari berenketzeko? Barri guztik, behoni arrizioan itoketako, perterezitzako zen, bazarra izan da, eta jote ginen. Erberan... Erretxarran da ixe pitxe zen duten, edo zer? Ez, azoi haulit izan, nien itxe izan... Repaso bat itxe zen? Repaso, bai. Kampuen bedinkazinei, paratzen dana gari behinketzi izatea jakon, gari zazuien itxe izan da. Gari zek eguzeren horretxe eltza etorten nahi eusen denporan, horretxe itxe izan, hori behinkazinei. Gero gari zazu hobixe ingo zan. Claro. Importantzean izan. Bai, oixoi. Danak, importantzia, horrexik eta hartuk eta handik horre guztik. Bai, orduan kanpotik bizi ginen. Bai. Ordu da oin behoi. Kulpazten amene bari beste loketan, eta anguaz biziga eta baina. Hori manetan zini hori beti bide. Handik da bendik. Earto. Eta hola oine, igur gurik gatukakon zozerra idinde. Beste laniko lan zeuko indakoik hoxe, pasku guztien gero, eixe gendun, gure jeunerun, gaixuei. Hoxe, kesti, bai, etxa eroteakoen. Bai. Da jute zineten? Da kolitxu, da badi. Zorre de lombrua zute zan da badi, gure jeune estaltzeko. Gure jeune paparrinetu ame pulso berezi baten, horreta. Kampaie, txeline, edute edun. Hontxe, izanaren behire eta horrek usiot, bera, da beste eskun, farola, biztute. Farolak behotasun aldatzen beti gora, jozu ezen, erra biarrezku, jantxe, ala, nola, movimentuk eta segi erroa. Bai. Txeline zelan joate zen duten? Da txilin, da entzutu gari jentik, da milamikutu. Eitxe zin. Da lehen zoten modon, harintxu batek milamikutu, da paseu, eta handik beste alako, hemendik gara beste bideo indekun, horrentxe zaten dut, da segi erroa. Horrentxik zetzat. Bai. Hemendik nik geixen bat gertabaten hori itxi, eskustin, juten zen, hemendik, olabetik, kateine duen gaixo bat, inbalidu, Julian izena, ebana, baletinen aixi izet, ganso. Da, kaltza hortan dauen, gura hon, gartxe bisek, bide batez, etxe hontzan osteri, da geroa. Etxe hon da lehte ginen entintin, ho kanpaia, tintxolin, da, tak,
Bator, zate beren artein. Egitxion, kandela beste otezan gizona atandun, gure joan errezibitziko. Da gero, egitxioen barron, altara moduko txua dipinitxe, abadik gure joan antxe bitxiko. Eta enberztean gero, gaixu, konfesau, abadik, eta gero, gure joan emon. Da gero, zegero, beste txera, noa, abstin base. Eta hori zenbatero, astero? Urtero, urtin baten. Ze hori elixik gulantxe pintxe euken. Zeinek, kanpaini amaitzutzeko jarraitu. Zazu urtin bat. Urtin baten, bai ba, urtin baten gitxienez, ba, autortu, dejaun hartu. Beste egizien da nahin, ba, hoxe. Ibintz, dozan, obligazio lez. Elixik pintxe eukena. Eta, ba, hola etxik, da gero hortik aparte, gaixoik txarto jarten bazan be, bardein izetezan, orduan be, da orduan ba, azken igortzela ezotzutera, hoxe ikizen etxena, hori be, sakramentu de. Bosgarra alabestot, zazpi sakramentu. Batea, zendatzeko profesionia, ekarestia, atortzeko penitenzia, azken igortzela zina, hau da gintzat, zazpiarna, eskontza azkena. Hau da eitxi, hortxe sakramentu. Bai, ba, hortxe sartzen da hori be. Bosgarra nien. Da, eitxi izan, hoxe, gaixuai eskuk, da, beko gixo, da, hainkak igurtzi, olixo santuaz. Eta, gure joan emon da hortxe egiten bezin. Bai. Holan, badakuzu zeuke anekdotarik edo, zozerre, pasaizo, barregarrik edo, honen historizian, kanpaien ingurun? Barregarri normaltzat egin zen, danak eta. Normal. Gauke, hoitxu gendun zen modun da, alzanik da onduen, etxeko da, interesia ipinit, ez agirra. Edarto, ba... Hauxe da, gitxiko da, daukeuzen galderak. Galderak. Eta ba, eskerrik asko Ignacio. Ez da zeritxik. Eta... Zer jo lantxik. Bai, hoxe nahi, gentuke. Algo jetero zero bert.